dantzariren bate badaukagu hor. Hortxe, ego aldetik bestera hasiko da. Ja, hasi da! Bueno, ametxo datoz, lehenengo itzuli egin dabe, beraz, hiru itzuli geratzen jakez. Lazerketa buruen presuntuoso, Iñaki Bueno ganiota da, eta gero Eusebio, Papa, Ander Iru eta Goiena, Irio Lau, Egoitz Etxabe, eta Amar, Mambo, Egoitz Luisa. Momentuz, Lau, Saldizek, Batute, Tropelio, Laurek, Ondino ez da atzera beratu batembe, eta hemen, Lauren artien, estu dabiz, bat geratuko da kanpuen, hiru saikatuko dire, emoten dago ikuskizun politxe, eskeniko dabela, lau zaldi horrek, betxu, zelako bertu batuzan, Laurek elmugatik, Dotore, bueltan bi geratzen jakez. Estutu, Nerik, estutu, poliki! Hau, liga! Hortxe, behitxu, zelako ederto! Lau Saldizek hemen, biztaz bezorrotz ubiliko da, oro badoie. Hortxe, momentuz, Bata buruen! Eusebio, pasaren urteko irabazile, Ander Iru eta Goiena ganion da. Eta, momentuz, atzetik, Irio, Egoitz Etxabe, baina hortxe, barrutik sartu da Egoitz, barrutik Irio, hor, beko aldetik, Laurek, batera, azelako, amai horio ikusi behar dugu. Azelako, amai horio ikusi behar dugu. Amen datoz, Laurek, ia azkenien nor geratzen da zalkatu barik, azkenien Eneritz Etxabe izango da, Zontxo Basinoko finalien partea.